terapia nahi txotxolo. Oitik ez baino kasire inda. Utzion, adar lortzean. Kaixo, ongi etorri barre terapia ikastarora. Hemendik gazteago, lasaiago eta maitatzeko gaitasun handiagoarekin aterako zarete. Atxoalen, hemendik gaztio ateako bengatxun. Bai, eta maitatzeko gaitasun gantiokin. Ekstasia igarriko duzue. Azteko, bokalen ariketa egingo dugu. Horretarako badakizue, etzan eta ondokoaren tripa gainean jarri burua. Konforme? Venga. Oraindik egiten dudana errepikatu beharko duzue. Honen etzakan parritxeko gogaude. Eta orain, gehatzen zaizkigun, 3 bokalak bata bestearen altzetik botako ditu. Osondo! Ari zara barre terapiaren espiritua ulertzen. Igarri alduzu nola mugitzen diren batera zure gorputzeko 400 muskulu. Nahi, tripakoa da, jamakari motzu zaita. Hoi muskulua da. Ha! Tira, orain beste ariketa bat egingo dugu. Hartza denok! Orain, zapiban hartu eta begiak estali, konforme? Antia jugenduta ez aldo bale jo. Nik ez ez ikusten, Hobe zapiarekin tapatzea, Oi, ama! Itxuna, Hoxe da kontua. Desinibizioa landuko dugu orain. Musikaren erritmora gorputza mugitu eta norbait aurkitzen duzuenean, ukitu lasai, norden asmatu arte. Ados? Trial, la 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 la, trial, la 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 la, tira mugi, la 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 la, la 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 la. Eitzea! Ezin da galdetu, lasai ukitu norden asmatzeko. Eitzea! Maikros! Topau dina bateo bat! Eta zerbait gogorra zeukan! Ikutxuan kontu honekin! Ez dut antzematen zain laikan! Beno, gaurkoz nahikoa parra egin dugu, ez da? Onurarik igartzen alduzue. Gazteo santitzen naiz. Ez da, Maikros? Nei berriz maitatzeko gaitasuna onditu intzait. Terapia erakinkorra da, Dudipe. Bularra ikutu eta zaplasteko eman beharrean, irribarre atera zaio atxuari. Bularra ikutu? Honak zaini. Aizan, altu alden hori. Ni kaso, Mai Carmen, ni kaso.